Ba, zabaltzen duzu ganadu erditik. Imitu zu hankaz gora. Imitu zu hankaz gora, tako batzuka sujeteta, albatatik, takoak imitu zu erautako, sujetetan duzu eta imitu duen hanka gora. Eta zabaltak duen txala erditik. Zabaldu, narrue, eh? Okelia ez, narrue bakarrik. Eta kutsilloa zra zabaltzan, eta gero ba, kendu, kendu kutsilloa zra, zra eskuz, gero hankak juntetatik, txak, txak, ebitezako zen, kendu hankak, ze hankak kendu behadeko, ze ba, narrue kantzeko, eta nerrekan du. Leraun kantzen zakon, ba, atzekalderrie, izterre alderrie. Baie, ba, hankaz gora, eh? Izterra behan zehetzen. Eta hori egiten den libreta, polea erik ukitu zuen emiten zen, egur bet, egurre. Ega, espeziala inte, eh? Ba, on, alguatatik, ba, tornillo biaz, ez diten jauzi bera, lan? Eta handik polea egantzatzen egurreri, polea egurreri, ra, altzete den dugura. Eta gero, ukiten gendunean nola, nea, media altura, ukiten gendunean txala, bazitik entzen, ja, izterra eta solomoa eta pitiki pitiki, nero ekantzia, zeun kantzian guazen, ba, egiten gendun poleaz, koiu polea, eta eskuz, tak, tak, igon, igual, ba, amar sentimetro guan za, eta hasi kanduten. Gero, kantzik entzen, giatxo igon, eta, ja, al final, goraino, altzeta gendun, eta kantzik entzen, ja, narrue, duztie, duztie, beraino.